Mugimendua bizitza da. Izan ere, gure gorputza garatu egiten da mugimenduaren bitartez. Eragina dauka osasun fisikoan, burmuinaren garapenean, baita ongizate emozionalean eta orokorrean gure harremanetan ere. Postura on batetik abiatuz, hasiko gara lusaketa batzuk egiten, oso libre eta gorputza entzuten bere beharrak. Behin lusatu garela, bueltatuko gara postura on batera, eta hor artikulazioak mugitzen hasiko gara. Behatzak mugitzen, orkatilak mugitzen, borobilak alde batera eta bestera, oina aldatuz. Gero belaunera igoko gara. Egokia izango litzateke ahal duten heinean lusatzea eta tolestea, min egin gabe, eta belauna saldatuko dugu, eta berdin egingo dugu. Gero igoko gara aldakara, eta egingo dugu izkioietatik aurrera eta atzera aldaka mugitzea. Jarriko ditugu oinak eserlekuaren gainean, eskuak eserlekuari helduta, eta saiatuko gara irekitzen, atzera egiten belaunekin eta ixten. Irekitzen eta ixten, tximeleten antzera. Gero berriro bueltatuko gara, oinak lurrera eta postura bat on bat hartzen, hor bularra aurrera eta atzera eramango dugu, ahal dugun luzeen, zabalen aurrera eta atzera lagunduz arnasketarekin, eta ahal baldin badugu ere borobilak sartuko ditugu bularrarekin alde batera eta gero beste aldera. Hurrengoa, buruarekin borobilak egitea izango litzateke. Garrantzitsua da, atzetik pasatzen garenean gora izatea atzera beharrean. Eta hasiko gara zirkulu txikiekin, gero eta handiagoak egiten, eta gorputzeko atal gehiago inplikatuz, bularra ere mugimendu horretan sartuz. Hurrengoa, besoak mugitzea izango litzateke, besoko artikulazioak. Bai zorbaldak, bai ukondoak, baita eskumuturrak eta atzamar guztiak ere. Ondoren eramango ditugu sorbaldak gora-gora, belarrien ondora, eta askatuko dugu azperen batekin, eta 3 aldiz errepikatuko dugu behintzat. Honekin amaitzeko, gorputza astinduko dugu, orseo zer gelditu baldin bada txikituta kanporatzeko, eta gero isiltasunean eta geldiunean geratuko gara.